elkarrizketarako tartea dugu beraz, gaurkoan Lander Martínez, Elkarrekin Podemoseko eleduna Gasteizko legebiltzarrean, gurekin daukagu. Hortxe ari ginen hizketan atzoko bilera horren inguruan, Lander, egunon. Egunon. EH Bilduk eta Alderdi Sozialistak lehendabiziko egindako hartu eman horren irakurketa zein da zurea? Argazki hori ikusita? Bai, badakit asko hitz egin dela argazkiaren inguruan, eta nik uste dute normaltasuna eman behar zaiola bilerari. Alderdi Sozialista Pedro Sánchez presidente izatea nahi badu, argi dago alderdi guztiekin, gehienekin hitz egin behar duela, edo babesak lortu nahi dituen alderdiekin, hitz egin behar du. Beraz, ez nioke buelta gehiago emango, nik uste dut bilera eman dela, bakoitzak bere eskaerak, printzipalki Euskal Herria Bilduk bere eskaerak planteatu ditu alderdi sozialistari, eta ikusiko dugu nola joten den aurrera investidura. Egia da dozen kasutan Pedro Sánchezek iritzi aldatu zuela, ez dakit horretan Unidas Podemosek eragina izan duen, horren konstantziarik daukazuen? Guk azkenean beti esan dugu alderdi guztiekin normaltasunez hitz egin behar dela. Ez dela logikoa, alderdi batzuei atea iztea elkarrizketara, gero beraien abstentzioa edo beraien babesa behar duzunean, nik hori planteatu dut lehenengo egunetik, eta Pedro Sánchez izatea bakarra erabakiak hartzen dituenak, hori lagundu egiten du. De Miguel Auziaren irakurketa, balorazioa zein da? Balorazioa da, argi dagoela lehenik eta behin Euskadin erakunde batzuetan egon direla pertsonak, alderdi politiko konkretu baten, Euskal Alderdi Jeltzalearen kideak ziren pertsonak, beraien onurarako erabiltzen, erakunde hauek, badakigula ez dela, kasu handiena da, badakigula ez dela kasu bakarra, beraz ezin daiteke zan kasu isolatu bat dela, eta orain gero eta gehiago, lehenik eta behin, argi dago, Eusko Alderdi Jeltzaleak autokritika sakona egin behar duela, eta azaldu beharko du oso garbi nola izan daiteke hau beraien barnean gertatu izana, eta bestalde batetik mekanismoak jarri behar ditugula martxan, eta gainera legealdi honetan mekanismo asko atzera bota egin dira, ustelkeria eta klientelismoaren kontra borrokatzeko. Guk askotan esan dugu, De Miguel kasuaren salaketa, biktima batek egin zuen, edo dirua eskatu zitzaien pertsona batek egin zuen, eta pertsonanek arazo handiak izan ditu, denuntzia hau egiteagatik, eta salaketak egiten dituzten pertsonak babesa behar dute, eta esan genuen lege bat aurkeztu genuen atzera bota zitzaigun lege hori, baina zerbait egin behargo da berriro, salaketak egiten dituzten pertsonak babesteko, hori alde batetik. Ez alde batetik, askotan eskatu duguna, ustelkeriaren kontrako fiskaltza propioa behar dugu Euskadin, eta hirugarren aldetik, guk lehenengo urtean eskatu genuen ikerketa egin behar da jakiteko zein den Euskal gizartean ustelkeriak duen inpaktu zuzena. Euskadiko aurrekontuetara etorrita, 2008an Euskadiko aurrekontuak izango ditu, Elkarrekin Podemosen abstentzio babese horri esker. Hauteskunde garaian eta Elkarrekin Podemos sortu zenean behin eta berriz entzun zaituztegu esanez, zuen asmoa EAJ agintetik kentzea zela, iazko aurrekontuetan 160 graduko bira bat eskatzen zenuten aurrekontu horiei, zer aldatu da orain aurrekontu horiei babesa emateko eta EAJ agintean mantentzeko, edo behintzat orain hauteskundeak izan bitartean? Hauteskundeak heldu arte ez da asko garatzen nik usteet. Baina guk 3 faktore jarri genituen mahai gainean. Lehenengoa da argita eta garbi zeudela gai batzuk Elkarrekin Podemosek hainbat urteetan jorratu egin dituenak, eztabaidaren erdian eta prioritate gehiago zutela beste urteetan baino. Berdintasuna, emakume eta gizonen artean, aldaketa klimatikoaren aurkako porroka, babes soziala, eta noski ere, Elkarrekin Podemos
puntu horiek eztabaida barnean badaude, sartu egin behar gara eztabaida egitera, eta ahal badugu, eta nik uste dut lortu egin dugula, lorpen batzuk izatera milaka pertsonen bizitza hobetzeko. Zergatik kasu honetan gainera pausu txikiak eman behar dira pertsona horien bizitza hobetzeko? Bigarren faktorea krisi ekonomiko bat datorrelako. Eta krisi ekonomikoa hori etorriko denez, ez gaude 2008an. 2008an jendearen babes tresnak handiagoak ziran. Baina orain ja krisi oso gogor bat jasan egin dugu. Eta Caritasek berak esan zuen, 100.000 pertsona daude Euskadin, sistematik kanpo edo esklusioan gertu daitezkeenak krisi berri bat badator. Eta horretarako tresnak jarri behar ditugu, momentu honetatik. Ez dakigulako zen momentutan izan beharko ditugun, edo etor daitezkeen krisiak ekar ditzakeen drama sozial eta ekonomikoak, eta hauek ekiditu behar dira. Eta horretarako lan egin behar dugu, eta uste genuen neurri zehatzak atera behar zirela honen inguruan. Eta gero, argi eta garbi baita ere, uste genuen Elkarrekin Podemoseri tokatzen zitzaiela baita ere bere erabilgarritasuna demostratzea euskal gizarteari, eta orain onura asko izango duten milaka pertsonei. Pertsonen bizi baldintzak hobetzea aipatu duzu, eta horretan gehien borrokatu duzuen neurrietariko bat izan da gutxieneko diru sarrera bermatzeko errenta horren igoera, 8% eskatzen zenuten, azkenan 4% izango da, baina zenbakitara etorrita 27 euroko igoera da. Ez da ambizio gutxi 27 euro zer egin daiteke, 27 eurorekin kritika asko ere hortik etorri direlako, ez da? Nik uste dut beraien gutxieneko errenta 660 eurokoa bada, 27 euro gehiago jasotzea hilabetean galdetu jasoko dituen pertsonari ambizio gutxi ala ez den. Erantzuna segurenik sorpresa bat eramango genuke. Hala ere, noski oraindik hor ez da bukatzen lana, gure helburuak diru sarrera bermatzeko errentaren inguruan asko zurrunago joaten dira. Igoera urte honetan 7,74%koa izan da. Hau da, otsailean aprobatu genuen 3,5%ko igoera, eta 4% igoera aprobatu dugu momentu honetan. Geratzen da bide luzea oraindik hau igotzeko? Bai, noski ere, oraindik guk uste dugu hainbat murrizketei buelta eman behar zaiela diru sarrera bermatzeko errentan. Erreforma berria egin behar da, baina gainera erreforma berri hori ezkerretara begira, genero perspektibarekin, eta zabaltzen jende gehiagok jaso izan dezaten laguntza hau, prestazio hau, berein eskubidea delako. Beraz, nik uste dut, pixkanak egiten ari den lan bat dela, baina 4% ez da igoera txikia. Elkarrekin Podemos ekuko egin dio oposizioa egiteari EH Bilduk esan duen bezala, ala akordio puntuala da, edo norabidea aldatu du Elkarrekin Podemosek? Nik uste dut ez dela inkompatiblea horrelako akordio bat ateratzea. Dakigu momentu politikoa jakinda jendeak ere akordioak eskatzen dituela gaur egun. Gure lana baita ere badela politika tresna erabilgarri bezala aurkeztea eta ez arazo bat bezala aurkeztea, eta badakigu urte honetan jende asko pentsatu dela politika arazo bat dela, eta hori ez da inkompatiblea herri proiektu alternatibo bat aurkeztearekin, helburu handiagoak izatearekin. Gure helburua ez da 10% haurreskolen matrikula jeistea, da aurten lortu dugun zerbait, baina gure helburua 0tik 3 urterako hezkuntza doakoa izatea da. Noski, eta seguruenik horrek talka egiten du Eusko Alderdi Jeltzalearen proiektuarekin. Beraik beste bisio bat dutelako honen inguruan.
baina ez da inkompatiblea horrelako akordioak ateratzea momentu puntual batzuetan, eta herri proiektu alternatibo bat izatea, aurkeztea, kritikoak izatea, egiten diren politikekin behar den momentuan, eta akordioetara heltzea baita ere, momentu politikoak eskatzen duen momentuan. Adierazgarria bada Gasteizko udalean ere akordio batera iritsi zaretela eta une berean iritsi direla biak? Bai, une berean iritsi dira baita ere momentu berean aurkezten direlako, baina, nik uste dute Gasteizen ematen zen egoera Legebiltzarren ematen zenaren antzekoa zen, hau da, gobernuak ez du gehiengoa eta norbait behar du aurrekontuak ateratzeko, baina hausnarketa berbera da, momentu politikoa berbera da, bai Gasteizen eta bai Eusko Legebiltzarrean. Orduan ikusten dut, Gasteizko kideek baita ere bere hausnarketa propioa egin dutela eta ikusi dutela, gainera jakinda Gasteizen Alderdi Popularrak duen indarrarekin eta Alderdi Popularra izan daitekela alternatiba solido bat horrelako aurrekontuak egiteko, hobeagoa zela Elkarrekin Podemosen inpronta jartzea aurrekontu horietan. Beraz, Madrilgo negoziaketek ere ez dute zerikusirik izan honetan? Nik askotan esan dut, aurrekontuen eztabaida Euskadin hasi dela duela hilabete asko. Guk hasi genuenean eztabaida hau eta lehenengo kontaktuak sailburuarekin, Madrilen ez genekin ez da ere hauteskundak errepikatuko zirela. Beraz, bide ezberdinak eta gainera oso argi separatuak badira. Gero, noski ere, hainbat mailetan ambiente ona izateak beti lagundu egiten du elkarrizketarako. Erabilgarriak izatea aipatu duzu, akordio honi babesa edo abstentzioa eman da, hauteskundei begira, Euskadiko hauteskundei begira, nola eragingo dizuela uste duzue? Onerako, txarrerako? Uste dut guk egiten ditugun, hartzen ditugun erabakiak, hartzen ditugu onak direlako Euskal Gizartearentzat, eta uste dugulako baita ere Euskal Gizarte honek eta konkretuki Elkarrekin Podemosen botanteak direnak eskertuko digutelako egiten ari garen lana. Beraz, nik uste dut hauteskundei begira izango dugula aurkezpen karta oso interesgarri bat, jendeak jakin dezan zein izan den geure papera Eusko Legebiltzarrean egon garen lehenengo legealdian. Lehenengo urtetik, azken urtera zeintzuk izan diren geure proposamenak, zeintzuk izan diren geure lorpenak. Eta izan daiteke aurrekontu akordioa heltzea edo adibidez, Osakidetzako open fraudea ateratzea beste hainbat agenten laguntzarekin, noski. Ezadostasunak ere ekarri du negoziaketa honek koalizio barruan, Elkarrekin Podemosen barruan, soka tenkatuta dago nola daude harremanak? Harremanako oso ondo, azkenean esan dut gainera, kudeaketa ona eginda koalizioaren barnean, dana argita garbi hitz eginez, nik horre eskeranitzaren papera beti eskertu egiten dut, beraiek argiak izan direlako lehenengo momentutik, baina baita ere respetatu dute gehiengoak eman nahi genituen pausoak, beraz, nik uste dut indartsuagoa ateratzen dela koalizioa, erronka handi bat izan dugulako horrelako desberdintasunak kudeatzeko eta horrela ungarelako. Tertuliak hitzaman aurretik atzo gurean Bakartxo Ruiz, Bilduko bozeramailean Nafar Parlamentuan izan genuen eta berak galdera bat utzi zizun, justu ere estatutu berriari lotutakoa. Entzungo dugu. Aurreko hauteskunde kanpainetan Elkarrekin Podemosek erabakitze eskubidearen aldarrikapena laueizetara zabaldu zuen. Momentu honetan ikusita estatusaren ponentziak eman duena eta zeuek aurkeztu duzuen testua, nahiz eta hor erabakitze eskubidearen atalean adostasun nahikorik ez izan, zer esango zenieke, herritarren artean soberanistak direnei, erabakitze eskubidearen alde egiten dutenei eta bereziki zuei botoa eman zizuenei. Nik esango nieke lehenik eta behin gure posizioa beti berdina izango dela, ez dela aldatu, alternatibak planteatzen ditugula, bide eskoziarra, bide kanadiarra, erabakitze eskubidea aurrera
eramateko, baina seguruenik uste dut jendeak bilatzen duena da soluzio bat edo desblokeo bide bat. Batzutan eztabaida batzuk zaharkituak geratu egiten dira, edo fosilizatuak, eta dirudi gainera batzuk bilatzen dutela eztabaida fosilizatu horiek behin eta berriro errepikatzera eta markotik esateratzera edo beste alternatiba batzuk proposatzera. Nik uste dut Elkarrekin Podemosen lan bat badera alternatibak proposatzea behingoz eztabaida hau aurrera eramateko eta hori izango dela geure papera erabakitze eskubidearen inguruan.